Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon entzule maite eta ongi etorri bigarren kafera. Atzo trenak izan genituen hizpide eta gaur trenekin lotutako efemeride bitxi bat aipatu behar dugu. Franco eta Hitlerren bilera. 1940ko urriaren 23an Adolf Hitler eta Francisco Franco Euskal Herrian bildu ziren. Hendaiako tren geltokian. Führerra eta kaudilloa euren atzerri gaietako ministroekin batera batzartu ziren. Espainia bigarren mundu gerran Alemania eta Italia buru zituen ardatzarekin batzea adosteko. 1920an sartu zen Hendaiako geltokian Adolf Hitler Paristik zekarren trena, Erika. Bestalde, Francisco Franco eta bere laguntzaileak zijoazen konboia 8 minutuko atzeraperarekin iritsi zen. Itxura guztien arabera, Espainiako trenbide lineen egoera txarragatik, Renfe, beti Renfe. Nora ziztuan, Bruselara ziztuan, abiadura hutseko trenean. Bruselan sartzerik ez parlamentua itxirik izardenak lotan, karteldenak Flandrieraz gure begia kolpatzen, karteldenak Flandrieraz gure... Nik duela urtebeteko efemeride bat gogoratzen nahi zuet. Duela urtebete gutxi gora bera milaka eta milaka lagun bildu ziren Donostian, Gazako genozidioa eteteko eta Palestina askatzeko izan ziren bertan entzundako oihu nagusiak. Oihuak eta bertsoak, Gernikako sugarrak ez dira lurrundu. Beraz ez gaitezela egitik urrundu. Zapalduek elkarri nola ez lagundu, Palestina bakarrik uzten duen mundu baten Euskal Herriak ze etorkizun du. Milaka izan ziren baita ere gaurko egunez New Yorkeko Fifth Avenue elkartu zirenak. 33.000 inguru izango ziren emakumearen botoaren alde manifestazio egin zutenak. 1915ko urriaren 23an. Txiruloaren ahotikanat, bortxaketa bat, zenbat dira gaur, gizarte honek jipoitutakoa. Irainek ere indartzen dute normalizatutako matxismoa. Ikusia da ez, oraindik dira nazkatu gaituen matxismoa. Eskerrik asko Ordurako borrokak 65 urte baino gehiago zeramatzan 1848ko Seneca Fallseko konbentzioarekin emakumeen sufragioaren aldeko ebazpena eman zenetik. Zoritxarrez beste 5 urtetan ez zuten arrakastarik izango. 1917an New Yorkeko estatuak boto emateko eskubidea eman zien emakumeei. Hori egin zuen lehen estatutako bat izan zen, eta domino efektuak 1920ko abenduaren 19ko adierazpena ekarri zuen. Emakumeei herrialdean zehar bozkatzeko eskubidea eman ziena. Baina hemen ere hedabide bakoitzak bere bertsioa eman zuen. The New York Times aldizkariaren arabera 10.000 izan ziren bertaratu zirenak, eta begira nola definitu zuten gertakaria. Egoera arriskutsua da. Saiatzen badira boto eskubidea lortuko dute. Anabasa sortuz. Bai, lortuko dute gizonak ez badira azkarrak izaten. Eta zergatik ez gizonagoak izaten. Egun tristea izango da, emakumek gizonengatik gaur egun jasotzen duten errespetua galduko dutelako. Baina, mesedez, mesedez. Ez karteletan, nire izenik ez papeletan, ta esan dezagun argi, ez zarela behar beste egiten ari. Ez esan baiet, ez esan baiet, ez esan baiet. Legedi berriak idatziko ditut azaletan, Baina gauza bat, benetan pentsatzen zuten 1915ean gizonek emakumeak errespetatzen zituztela, gaur egun oraindik ez da gertatzen eta. 33.000 horiek bazekiten hori gezur hutsa zela, eta gogor borrokatu zuten euren eskubideak lortu arte.
gaur egun Fifth Avenue edo bosgarren etorbidean ez dira hain manifestazio jendetsuak egiten, baina urtean behin kale hori jendez gainezka egoten da, bertan dagoen Apple denda ospetsuaren atarian. Ba, kriston lotura, Applejack, play a song, let your banjo ring. Now I go down to Applejack's almost every day. We'd sit and we'd drink Applejack that old Applejack had made. Then he'd take his banjo down, then he'd ask me if I'd sing. And he would play the banjo and I'd play my tambourine. Play a song for me, Applejack, Applejack, play a song for me and I'll sing. Play a song for me, Applejack, Applejack, play a song, let your banjo ring. Eta bai, entzule, zu pentsatzen ari zara eta guk baieztatu egingo dizugu. Lotura eskaxenaren saria guretzat. Ze kontua da, badator. Apple etxeak produktu berri bat merkateratzen duela urtean behin, eta 100 edo milaka pertsonako ilarak sortzen direla Fifth Avenueko denda aurrean. Eta Gaurko egunez, 2001 urtean hori gertatu zen. Applek iPod musika erreproduzitzailea salgai jarri zuenean. Ordutik, urtetik urtera iPodaren bertsio berri bat sortu zuten 2022an produktu honi agur esan zioten arte. Lurra harin bekizu iPod. Sweep the streets I used to own. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes, listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. One minute I held the key. Goazen musikaren efemeride bitxiekin eta entzuten ari garen taldearekin. Gaurko egunez, 2019an Coldplay taldeak bere disko beraren tracklista argitaratu zuen North Wales Daily Post egunkarian. Eta zergatik den hori bitxia, iragarkien artean izkutatu zutelako. Goian, lasto saltzen zuen gizon baten iragarkia. Behan, hozkailu bat salgai. Eta tartean, munduko talderik ospetsuenaren tracklista primizian. Lotura estua du Coldplay taldeak Galesekin Johnny Buckland taldeko gitarrista bertan jaioa baita. But it goes to waste. Could it be worse? Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. Eta efemeride gehiago, gaurko egunez Beyoncék If I Were a Boy abesti argitaratu zen eta berehala bilakatu zen arrakastatxo. Eta gaurko egunez Adele musikariak Hello argitaratu zuen eta marka guztiak hautsi zituen. Beboko bideoklip ikusena bilakatu zen. Eta gaurko egunez Amy Winehousek Rehab argitaratu zuen 3 Grammy Awards, Ivor Novello Award eta For Best Contemporary Song delako erabazi zuen. Tema. Let's go. Zein da Ivor hori? Sound fine. Just try to make me go to rehab. I won't go. I'd rather be at home with Ray. I gained about 17 days. 'Cause there's nothing you can teach me that I can't learn from Mr. Hathaway. Eta imika besten duen bitartean, zer dugu gaurkoan? Josune Belez de Mendizabalek Gilaren pelikula zizte egingo dugu eta WordPress foto argazkileak eta zer hitz egingo dugu. Ja, award esaten ni joan, ingles kutxo horrekin. Kaske, Grammy Awards, Ivor Awards, Contemporary Song, WordPress foto. Doinuetatik aratago tartean elkarrizketatuko dugun Jaionen Urtasunek ere award bat merezi du, izan ere artista haundia da, plazara izan dute azken astean bera ezagutzeko, eta gurera badakizue telefonaren bestaldean doinu kutxu batzuk ekarri dizkigu. Eharrak gaine.
TikTokek sortzen duen adikzioz ere ariko gara, eta Sony Angelsak ere aipatuko ditugu agian. Eta Iker Sansineneak kaiak batekin bidaia bat egiteko zer material behar den kontatuko dugu. Ibaia, hasteko? Edo bai? Eta indarra, besoetan indar pixka bat ere, hori ezagit non dagoen salgai. Bueno, spoiler gutxiago. Hori da, entzun egin behar dugu. Gaur, urriak 23 ditu, asteazkena da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin Contemporary Dantza Award Gartxot Unzain Letona. Thank you, eskerrik asko, kaixo ekipo. Zuekin Partaide Revelation Award Eire Maia Manterola. Hey. Good morning. Eta ni goiuri ez eizaran dian hau zu, ez dakit niretzako Lifetime Achievement Awards, hemen nago aspalditik. Doazen aizteekin funtzionatzen dute. Eta zaila da, lako tradizio batean, Esan bezala ongi etorri bigarren kafera saio honek 845 garrena du, urriak 23, gu hemen 3 gaude, Laster 4 izango gara, zuekin milaka, eta hori ez badut esaten, txatean herrieta egiten didate. Horrela ondo, Indioker? Egun oro bezala gure maite dutak zuekin elkarra banatuz, hasiko dugu goiza aspaldi hasi dugu, baina saio hau ofizialki maite dutarekin hasiko dugu, eta uste dut eirek ez duela prestatu eta buruarekin ez egiten duela, beraz, Gartxot, zuk ekarri alduzu zerbait prestatu da, etxeko lanak egin da? Bai, beti, badakizu. Nire maite duta izango da, pelikula bat, baina batez ere zuzendari bat, Coralie Farjat da, eta azken aste honetan, orain zinema aretoetan dagoen The Substance nahiko zeresan ematen ari den pelikula aipatu nahi nuen, izugarri maite dudalako pelikula, eta horrek eman nau pixka bat, emakume honen sorkuntza deskubritzera, bere aurreko pelikula Revenge izeneko ere ikusi dut, eta baita Reality Plus deitzen den laburmetrai bat, YouTubeen ikusgai duzuena gainera, gozatu nahi baduzue, eta asko gustatu zait, badu Black Mirror oso zalea denarentzat, istorioak tratatzeko, ez dakit, oso modu berezi bat, baina batez ere aukeratzen dituen gaiak, edo gaitei hori interesatzen zaizen, oso ez dakit, zinematik atera eta pentsarazten dizun arte sorkuntza horietakoak iruditu zaizkit, eta horiek dira azkenean interesgarrenak niretzat bintzatez. Adibidez, The Substance, ez dut spoiler handirik egingo, zen nahiko nola esaten dezu zuek, Twitterren eta ibiltzen dut, bolo dabilez. Ni ez naiz jendearen iritziak irakurtzen hasten, baina enteratu naiz nahiko zer esan eman duela. Nik influencer bati entzun diot, esaten, galdetzen zioten, zeri buruzkoa da, eta esaten zuen, mundu honetan dagoen gauzarik
beldurgarrienaz diardu pelikulak. Hau da, emakume izateaz. Hoxe zioen, gauza gehiago daude, badakit, nik ez dut ikusi, baina badakit zertaz joan, eta orduan askoz gehiago dago, baina grazia egin zidan, Bai. nola definitzen zuen, emakume izatea ze beldurgarria den. Bai, eta batez ere esango nuke, bai, bueno, bada horren inguruan, baina spoilerrik eman gabe, esango nuke adinen aurrera joan ala norbera gazte mantentzeko enegarren saiakeraren inguruan badela horrelako satira esan, baina bai, gainera generoko pelikula bada, eta hori ere zinera nirekin bertaratu ziren askorentzat izan zen alako shock bat, zen ez dakit bakezuen pentsatzen da baietz, edo entzulak ere jakingo du, baina generoko pelikuletan gauzak exageratu egiten dira, oso irudi bortitzak erabiltzen dira, eta gustatzen zaitu hori zen ikuslea ere jartzen du horrelako ez dakite leku berezi batean, eta oso eraginkorra iruditu zitzaidan, gainera, Demi Moore da aktore nagusia, eta hori ere gustatu zitzaidan zen, bera izan zen bere garaian ere alako, nola esan, ez dakite estetikaren alde operazioak egitean pixkate lehena ez dut esango, baina, jaso zuena egurra ez, eta berare hor, pixkat horren inguruko pelikula batean protagonista izateak, ez dakit zirkuloa izten duen, baina behintzak gure pixkate mentalidadea ireki eta hausnartzeko bidea ematen du. Izugarri gustatu zait pelikula hau, eta hori ekarri nahi dizuen, maite dut, de substance. Bide batez hemen maite dut bat dago zuretzat, ze esaten dute txatean, gartxot jersei molon. Bai, gorkak dio, gartxot jersei molon, beraz. Eskerrik asko Gorka, ez dakit zetaia dakazun, erregalatuko izun nahi bazu, xarxarra data. Erle. Jo, horrelako ze politiak, horrelako bigarren kafean bezatzen direnen. Ara? Ez du egin nahi gure... Maren? Isildu egiten zaigu? Bida, abesten hasten da? Eta isildu egiten da. Zerbait, Marenek gure aurka zerbait dauka. Beraz, bitartean kontatu beharko du Eirek zer maite duen? Maite dut eza izango da, nik uste. Eta kriston originala izango naiz, eta izangoa eguraldia. Ez dut soportatzen oraindik berua aitea. Osea, naiz pertsona bat, berduna hotza aitea, kanpoan. Gustatzen txaketakin jutia, nire jertzetxoakin, eta nik ez da gertatu hori. Orduan, maite dut eza atzoko girua adibidez. Atzo, fresko zen. Baina guzkia, bai, eguzia horretzen zait, baina freskura horrekin. Eta ez, berua aiteu, eta ez gustatzen. Urriako gota iruan gaude. Ezakit, unpopular opinion, supongo. Bastante unpopular opinion, egustu du jendea orokorrean izaten dela euriaren aurkakoa, hotzaren aurkakoa, eta... Eurianan iroai, bale. Baina freskura hori gustatzen zait. Bai, niri ere bai, baina segun muga nun jartzen dezu. Bai, a ber, 6 gradu ez. Baina mabi. Nik esango nuke aldatu dela pixka bat, udaratik ona, jaztu hainbeste bero egiten, baina egia da oraindik badaudela kondarroiek. Ni solidarizatuko nahi zeirerekin, baina bai, kondizio batekin. Gero negoziatuko dugu nun dagon akerra duen muga. Ni ere jertxe zalea naiz, baina bat. Hau da, ez txamarra eta barru. Baina polito gatza txaketa bat hor, zure txaketa hori borregioan eta polita gatza. Ezin da. Saber disimular. Bueno, eta Josune Belezen Mendizabal Fernandez de Garaialde prest dago eta berari ere galdetu beharko digu zein den bere maite duta. Egunon, Josune? Bueno, Josune entzuten balin badugu. Entzun, ez dugu entzuten agian kontatzen ari da segulako maite dut polita, eta... Kaixo, orain bai? Ai, noski. Ni nintzen, desaktibatuan engola. Claro, mutututa. Esaten ari nintzena, Eire, oso gonbidatuta zaudela Gasteiz atortzeko, nahi ozunean, hemen fresko daukazu, bai, bale? Hemen jarriko dugu borregilloa, jango duzu, jango ez, jarriko duzu. Bueno, nahi bauzu ere, jan dezakezu, gaur ez dakit zuek aritu zaite ingelesez, eta nire gaurko hizkuntza olakoa da, nago kafetera baten moduan. Gaur estrainaldia dugu Gasteizen, Lesoego be konpainia, eta egin dugu, agortu egin ditugu sarrera guztiak, Izaskun Arruen, eta nire maite duta,
eta grabatzen ari naiz hemen, nire bideotxoan. Zeinentzat eta jason eta anerentzat. Beraiek dira Les Boberen kideak, 3 gara guztira, eta beraiek ari dira deskargatzen, oraintxe bertan, furgoneta eta hori dana, ni zuekin Egon alizateko. Bai. Eta orduan, igual gero niri tokatuko zaite, kontran, igual gero norbaitek alde egingo du, eta gabian nik deskargatu beharko dut, baina, beraiei nere gaurko maite duta. Txaloa beraientzat. Txaloa. Nire maite duta elkarbanatu behar dizuet, eta nire maite duta da nerea, baino nire ingurukoek ere eskertuko dute, eta honek esan du laizter isilu ingo naizela. Kontua da, erosi dudala azkenean, hainbeste hilabetez honen inguruan izketan egon da gero, air fryera. Wow. Airezko frigigaiua. Erosi dut, air fryer bat, atzo erosi nuen, hilabeteak daramatzat esanez. Erosi behar dudala, konparatzen aritu naizela batak eta bestea, ez dakit nongo dendan gaur beheraldien eguna dela, orduan erosiko dudala eta ez dudala erosiko, aztu gintzai dela erostea, bueno, jazta, ihildu egingo naiz, ez duzuen nire hautik gehiagotan air fryer hitza entzungo, bueno, erosi dut. Datorrena. Nik zalantza bat, ez dakit zer den, hori da gauza asko sartuta da nahiteula? Ez, hori da Thermomix, ez? Horretarako dirurik ez dauka, Thermomixak 2.000 eurotan daude. Bai. Eta hau zer daba? A ber, hola, txoixo batentzako esplikazioa? Labe txiki bat bezala. Labe bat bezala, baino txikian, eta orduan oli horik gabe haizearen bitartez gauzak egiten ditu, eta orduan, da, berez, osasuntxuagoa, eta, bueno, bai, ikusten berra do, nik badakat, eta oso adikzio handi bat da, osea, dana sartzen ez, osea, edo zer, petxuga bate bai, horritet. Da, segitu nahitea, eta asko zu. Baina, klaro, ez da frigitzea, ez? Bertok Bonafuenterekin ateatzen denak esaten zuen, beste izen bat inventatzea dute, frigitzea da olioarekin, gurinarekin, baina frigitzea, bestaki ze izango da, nori ez da izango vaporean? Baina patata frigituak egin ditzakezu. Bai, desberdina dira, Baina, klaro, zaporea ere ezberdina izango da, ez? Bai. Ozer. Bai, osea, ez da betiko zapore berdina, baina askoz olio gutxi daka, orduan. Claro, eta nola olioaren prezioa hor, ez? Goian daun, horrekin aurrezten duzu. Horixe gaurko kontuak, esan bezala, jazta, txapa gehiago ez dizut emango airfryerekin. Bueno, agian hasiko naiz orain errezetak eskatzen eta kontatzen zer egin dudan airfryerren eta horrela, baina nik uste dut ez, isildu egingo naizela airfryerekin. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Nik hemen jarri dut Rafa Ruedaren foto zarrak kantua, ze badakit WordPress fotota zite egin behar dugula, baina agian hasiko gara pelikula batekin eta Gilaren kontuarekin, eta hori izango dugu izpide, ez da, Josune? Horrekin abiatuko dugu tartea. Bai, Goiuri, horrela egingo dugu. Kronologikoki jungo gara, bueno, nere asteari helduko diogu kronologikoki, eta aipatu dizuet, Les Bobe konpainiarekin gaur daukagula saioa Izaskun Arruen kulturgunean, zeren baitan, komedialdiaren baitan. Komedialdia da, hemen 4. urtez egiten den humorezko jaialdia, araian badago, ez da, udan, abuztuan badago, ere bai humore jaialdia, baina hau, ikasturte hasieran antolatu dute aurten, normalean maiatzan izaten zen, eta horren kontura, inaugurazioa izan zen astelenean. Eta nola inauguratu nahi izan zuen komedialdiak aurtengo edizioa? Filme batekin, hau da, Gilaren bizitzari erreparatzen dion filme bat. Kontatu zutenagatik, hau zinemaldian ja aurkeztu zuten, ez dakizuek ikusteko aukerarik izan zenuten edo, ez? Ez. Eta, zinema aretotora etorriko da abenduan.
Eta da, hori, esan dizuedan, Gila komiko horren inguruko, figura horren inguruko filmea da. Eta izan zen benetan, bueno, egon zen gurekin, esango dizuet, Oskar Lasarte, bera da aktorea eta Gila interpretatzen duena. Bertan egon zen, Florida Zinemetan hemen Gasteizen, aurkezteko Es el enemigo pelikula, eta kontatzen zigun, berak txiki-txikitatik, bere aitonarekin batera, imitatzen zuela Gila. Orduan, egia esan, ez dakite orain kuskuseatzen baldin baduzu eta begiratzen baduzue Oskar Lasarteren fisonomia, oso antzekoa direla, ez da, olako sudurra handitxo bat, eta egiten du zoragarri, benetan baietz, da oso filme unkigarria, ze barre egiten duzu, baldin eta Gilaren umorea gustatzen zitzaizun, baina pixkat bere figura ezagutzeko aukera gehiago. Gila gazte bati buruz ari da, 17-20 urte bitarteko pertsona horren kontakizunak nun eta 1956ko gerraren baitan, ez da, testuinguru horretan. Beraz, barre egiteko aukera bai, baina Oskar Lasartek esan zigune, ateak klinesak, eta bai, atea genituen, ze negarra ere eragiten du filme honek. Eta ze gauza, ze hor, komedialdeko inaugurazio honetan, Florida Zinemetan Gasteizen, hainbat sortzaile, aktore, Gasteiz txikia da, ezta? Eta hortxe ibili ginen danok saltxan, eta zelako pasarteak filmea ikusten ari garela, eta derrepentian, hor pantailan bata besteari ukabilkada eman, eta hori ez alda Javi, hori ez alda ez dakit nor. Karo, euskal aktore asko dauz, laguna direnak, eta batzuk aipatzearren, karo, hau ere harrapatu behar duzu segituan, baina olakoak gertatzen dira, niri gertatzen zaizkit, zinemara noala igual lagunekin, eta, hau da ez dakiz, eta batzun esan, Josune, isildu, ikusi nahi dugu filmea, bai, barkatu. Bai, orduan, Gaizka Txamizo, Javi Barandiaran, Andoni Agirre Gomez Korta, nik adibidez hauen nuen ikusi. Ze gehiago, Iñaki Balboa, olakoak, hortxe daudenak, eta egia esan, oso inaugurazio polita izan zen. Honen aurretik, eta zinemaretoan geundela, Aitor Binagretek egin zuen bere olako mikroantzerki bat deitzen dena Armatiro Pun, eta hori ere oso unkigarria da. Ez du erabiltzen hitza, bai soinua, Aitor da, monstruo bat egiten zaratak, soinutxoak eta horrela, izan ere Sonia Isasi, Goian nominatua egon den gasteiztar baten kortoetan parte hartu du Aitor Binagretek, eta Armatiro Pun hor nunbait agertzen da bera, patinete batekin, Santxeski batekin, eta bai, hasten da hor jolasten, eta zuk esatutzu, zelako gauza naif, umetxo bat, baina gero, buelta dauka, bere obrak, gomendatzen dizuet, ez dizuet aurreratuko zer eta nola, ze horrek eman zion komedialdiari inaugurazioaren gala horri hasiera, eta gero ostean, hori ikusi genuen Gilaren pelikula, Es el enemigo, etxaila da, eta oso unkigarria izan zela, eta hortikan jabiatuta komedialdia ja Gasteizen dugula. Gure saioa gaur dago, eta hemendik aurrera bai, Beatriz Egizabal, Sergio Arrospideren monologoa, eta gauza asko zere gehiago. Orduan, kuskusiatu, eta beti egiten dizuet gonbitea, nahi bauzue Gasteiza etorri, ez bakarrikotza egiten duelako, baizik, eta nahi bauzue, ez dakit, kulturaz gozatu, edo nire presentziaz. Gente, benetan, Ez que gaur jarri zaite, Aina Wars. Hori. Eta holaxe, hori izan zen astelena, eta jarraituko dut, Goiuri, jarraituko dut nire txibueltarekin. Atzo beste gauza bat izan zen. Ondas de Jazz, hau da ziklo bat, ez dakit, 18. edizioa dugun edo, Gasteizko Jesus Guridi Konservatorioan egiten da, eta hilabetean behin, egoten da kontzertu bat, ezta? Atzo abiatu zen, oso modu berezian, izan ere Ana Belen izan genuen Gasteizen. Ana Belen, bai, emakume hori, Ana Belen, Victor Manuelekin, abeslaria, bai, eta zen doako sarrera, eta izugarrizko hilara sortu zen hor konservatorioan, Gasteizko Jesus Guridi Konservatorioan, eta espektazio handia, ezta. Eta hortxe etorri zen, zer eta orezko makila jasotzera.
urtean behin, programaren baitan, jazargia elkarteak Ondas de Jazz egitarau antolatzen duenak, eskaintzen dio Orezko Makila norbaiti, ez? Bueno, Iñaki Añuari eskaini izan dio, olako pertsonalitateei eta oso lotura zuzena daukatenak musikarekin. Kasu honetan Anabelen, bai, abeslaria da eta erlazionatzen dugu musikarekin, baina ez hori bakarrik berak egin zuen, eta nik hau ez ezagutzen nuen, hau ere aitortu behar dut, Lorkiana izeneko album bat egin zuen, 1988an, eta bertan Federico García Lorcaren poema batzuk musikatu zituen. Musikatzeaz gain, gero oso folklore espainoletik bildutako pixkat kantak, La Tarara eta olakoak ere jaso zituen horretan, ez? Orduan, beraz zetorren bakarrik makila jasotzera, eta listo, ez zuen abestu behar. Beste kontzertu bat egon zen, pixkat amenizatzeko ekitaldia, izan zela Chick Juarez and the Revolutions, eta beraiek egin zutena izan zen, pixkat moldatu Lorkiana disko horretan zeuden kantak, eta eskaini bebai, ez? Zelako tragua bebai, ez? Zehantxe zegoen Kandela Marin izeneko abeslaria, eta beraz zegoen abesten, baina, klaro, Anabelen zeukan parean bere kantak abesten ari zen, eta benetan, jauzi handia eman zuen neska horrek, baina bai, nabaritzen zitzaion olako urduritasun puntu bat normala dena bestetik, ez da? Dakazu artista handi bat, eta bere kantak ari zara interpretatzen, eta total, Anabelenek ez zuela abestu behar. Hori aldez aurretik ere aipatu zen. Baina, momentu batean, hor kontzertua amaitzear zegoela eta bera jaso zuela makila, esan zuen, eskatu zion, Chick Juarezek eskatu zion, benga, abestuko duzu, eta igo zen, eta abestu zuen kanta bat, berak aitortuta ere bai, duela 24 urte ez zuena abesten. Bikain, zelako ahotsa gainera. Oso divertigarria egon zen, nik evidentemente nuen pertsonalki ezagutzen, baina egon zen oso giro sanoan, oso gertukoan, Jesus Guridi Konservatorioko zuzendariak esan zion, mesedez, sinatuko diguzu olako liburu berezionetan, eta berak esan zuen, a ber, nik ez dut sekulan zapaldu konservatorio bat. No, ez dut ikasi musikarik. Eta, tamalez, esaten dut, baina, zelan idatziko dut zerbait hemen, baina zer pegiarekin, ez? Eta horri bili zen, hartu zituen, ez batzien 5 minutu edo gehiago hartu, idazteko tipiko dedikatoria bat ari zarela sinatzen, eta momentu baten, pum, blankazo. Esaten du, ai, ez zaidala ateratzen hitza. Eta horri bili zen, antolakuntzako behi galdetzen, zera, nola esaten da, baina ez genuen entzuten, eta azkenean, bere representantearen gana jo zuen, eta honek arrapatu zuen zegituan, esan zion, impostora. Esan zuen, hori da falta zitzaidan hitza. Nahi zuen idatzi pixkat, hori ez, sindrome hori ez, el de la impostora edo pixkat, nola berak ez zuen sekulan zapaldu konservatoriorik, nola gero ausartu idaztera hor, liburu berezi horretan. Eta benetan, polita izan zen. Berak ere esan zuen, disko honengatik jasotako omenaldi hau oso berezia izan dala berarentzat, ze aipatu zuen Federico García Lorcak bere egunean ere, zentsura, torturak eta azkenean garai horretan pairatutako guzti hori, horren inguruan ere gutxi hitz egin dela, memoria historikoa errebindikatu zuen, eta esan zuen, aitortu zuen, berak diskoa behin zuela olako nazioarteko jazz izeneko izen handiekin. New Yorkera ere juntzien grabatzera, Federico García Lorca ere New Yorken egontzan, kontua da. Ez zuela jaso disko honek oi hartzunik. Nola bait, naiz eta urteak pasa, 98 ari gara, berak esan zuen, zegoela zerbait hor, deitu aldiogu zentsura, deitu aldiogu auskalo zer, baina ez zuela jaso disko honek pentsatzen zuten bezain besteko arrakasta. Beraz, hor ere, bazegoela, oraindik figura hori edo, fantasma hori edo, memoria historikoa errekuperatu ez dutenen, gogoa edo blokeo hori, ez da? Eta, fijas daitxezte, esan zuen ere bai, hay que salirse del carril, hay que hacer
hay que salirse del tiesto pixkat esan zuen. Hori esan zuen Anabelenek, antxe, gazte, atzo. Eta bueno, politaiz nien azalea, baina egia da oso gustora egon ginela, eta ondaz deiazi eman ziola olako harrera eta hasiera elegante eta majestuoso bat esango dugu, majestuosoa ez dakit, Federico García Lorca majestuoso, ez dakit, baina oso berezia izan zela eta aretoa bete-betea zegoela, bai. Oso bonita. Damakizula astea egitaldi Josun, ez da? Bai, izan da, horregatik esaten zuen, nik afatera baten moduan nago, osea, gauza asko eta batzutan aje emozional hori ere kudeatzea zaila da, niri gustatzen zait, zerbait egiten duzunean, zerbait partekatzen duzunean norbaitekin, jartzen zaituna holan oso energiaz beteta, gero hori ere baretzeko ere denbora behar izaten da. Ez da kasua, baina, pozik, negar egin dut, barre egin dut, nere gauzak, ez? Eta, orain kontatuko dizuet, hasi gara eta honekin, goiuri eta honekin bai amaituko dugula, WordPress Photo World. Oi, behitxu, nik ere ingelesak harri dut. WordPress Photo World. Hau aurreko astean aurkeztu zen, baina nik pixkat gogora ekarriko duzu, segura aski ezagutuko duzue, baina hau da argazkilaritza eta kasetaritza batzen dituen, fotokasetaritza lehiaketa garrantzitsua da, WordPress Photo, eta Gasteiza etorri da urtero bezala, eta egiten da Montehermoso kulturguneko hurbiltegian. Montehermoso kulturgunea, ezagutzen baduzue Gasteiz, dago Gaztetxetik oso gertu, dago hor muinoa, Alde Zaharraren goikaldean, baina jauregi horrek daukana da behan hurbiltegi ikaragarri polita. Merezi duena, ezagutzea. Eta honetan, leku zoragarri horretan, jarri dituzte 60 paneletan, 24 herrialdeko 30 argazkilarik egindako 140 argazki. Eta, hau da edizio ikusgarri bat, segurazki igual telebistan ere ikusteko aukera izan zenuten, WordPress Photo lehiaketan urtero dago irabazle bat, eta aurten izan da irudi potente bat, nun emakume batek besoetan hartzen duen, hilberri duten bere iloba, ez? Eta hau da gazan ateratako argazkia, eta, nik oraindikan hau ikusteko astirik ez dut izan, baina benetan WordPress Photok ere eragiten dizula, ez? Hor barruan, argazkiak dira, baina, klaro, zenolako argazkiak eta zenolako momentutan, hor ez dut uste pose dagoenik, hau da, hor ateratzen duzu momentuan, eta ari gara batez ere, gatazken inguruan zeda fotokazetaritza. Orduan, hortxe ere bai, gonbitea, egongo da azaroaren 17 arte, esan bezala Montehermosoko kulturguneko hurbiltegian, eta WordPress Photo ikusteko aukera paregabea da, eta, hori hor gonbitea ere bai. Beraz, bakizu, Gasteiz Green Capital izan zen 2012an, baina, kultura eta olakoak ere baitugu, Atzoko egunez eman zitzaiola izendapen hori? Urriaren 2012ko urriaren 22an. Bai, Febrietan ikusi duen. Gasteizek Green Capital izendapena jaso zuen, eta pentsatonan, eta zabat urte pasa dira, eta oraindik ez dute ahotik entzen Green Capital kontzeptua, erabiltzen da asko, eta gaina ikusten duzue Gasteizko Andra Marizuriaren plazan badago goroldioz eginiko Vitoria Gasteiz, ez dakit, esan behar nuen logoa, ez dakit nola, esan, turista datorren edonor, bertan egin du argazkia. Txaketila edo txaketilari gabe, Eire? Oso ondo, Josune Belezen Bidizabal, apuntatu ditugu hitzorduak, Gasteizeko hitzorduak. Hitzordi nagusia izango da, ara joaten balin bagara, zuk aipatutako ekitaldi guzti hauetara, zuri idatzi behar dizugula kaina bat hartzeko.
Ai, mesedez, goiuri ez etorri urrongo baten, eta egin olan fantasmarena, ez idatzi eta gero esan, bruk, ez, horri eta kaina bat hartuko dugu. Ja, Inigorekin hartu nuen, eta Joanekin, baita ere, beraz, orain zuekin. Bai, guain inbiditan gaudegu, beraz... Etorri, eta esan behar nuen, hori nola da, nola izaten da, esaten dutenean, gonbidatzen zaitut, eta gero zu pagatzen duzu, ez? Baina hori, gonbidatu bai, gonbidatuta. Vale? Ezkontzetako gonbidapena jasotzen duzu, baina 200 euro bueltan, Bai, hori da. Unibertsitario baten edola, Jimila zea ostegun baten junberko zeu. Vale, venga, hori da plana. Ui! Parranda ez dakit, baina bai. Igual kante jondoa emango dut bertan, esangote, bueno, honek zenbat karrea inditu, ba. Bueno, claro, ja, edadeagatik ja, irakasle prejubilatua izan ninteken, ez dakit. Txatean ere jartzen dute, Gora Gasteiz eskursia ingo dugu, ba, noski baiet. Txango pritxatu dugu zintzea. Ba, Josune, listo, pakean utziko zaitugu, badakit zure kideak muntailanetan ari direla, eta zu eskakatu egintzarela, baina joan beharko duzula laguntzera. Bai, baina hori nire maite duta gaur beraientzat. Ez dakit baloratuko duten, baina bueno, ni siquiera bideotxoa grabatu duteko esan dut, ez tonkeri Josune etorri, eta hemen utzi energia, eta baina ez. Nik ere zuekin egon nahi nuen, neska, nik dana nahi dut, hori olakoa naiz. Zeingo diogu. Eskerrik asko Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialde jarraituko dugu, harremanetan. Baina bitartean guk negua abesti entzungo dugu, zenola airek txeketa jantzi nahi duen, Eiderren eta Marenen negua abestiarekin egingo ditugu urrengo minutuak. Nigan, behin esan, zer nidan eta betiko orde nuen nigan. Behin esan, zer nidan eta... Galdetzen badidatu noiz arte iraungo duen negu honek betiko lekuetan kiltuko garela badakizu itzali dituzte argiak hasi da berriro euria etxera bidea estela erraza ilunetan neguan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aipatu ditugu, Gasteizen dauzkagun itzorduak, aipatuko dugu aurrerago kaiaken ibiltzeko proposamen bat, aipatuko ditugu abestiak, baina orain TikTok izango dugu izpide. Eire, ze gertatzen da TikTokekin? Bueno, atzo atera esan notizi bat, titularra da dokumento sekretu batzuk, erreberatu dituzte, NPR izeneko estatu batako irrati batek, eukidu aktesua, dokumentu batzuta, eta bertan jartzeu, 35 minutu, bakarrikan berdiala TikTokea engantzatzeko. Bale, engantzatzuk TikTok badaukazu? Ez. Bale, zure ikaslek TikTok badaukate? Bai. Vale, dena bertan ikusten dute. Hori da lehenengo aipagarri den lehenengo arrakala ez, asko TikTok oso edatuta dagoela, baina oso edatuta dago adintarte batean esan genezake, eta horregatik da inkezkagarria egin, Eirek aipatu duen kontu berria bera, errepikatu, zenbat minutu? 35 eta 260 bideo gutxi gora bera. Ze, karo, bideo bakoitzak iraunpen bat daka, jartzen du batzuk igual 8 segundu bakarri diala, orduan, zuk intuizioz, berak egiten duzuela, goraka, eskrolleatzezu, eta beste bideo bat dago, eta etengabe horrela, 35 minutuz bat emazaude, esaten dute, behaiek kontroladuta dakaela,
horrekin ja engantzauta zaudela. Nik kaldera bat ere ez jakintasun absolututik, eta, bueno, bedeinkatu, ez jakintasun hau. TikToken ez daude orduan, hau da, edukia beti da mugatua motza kasunetan. Ez dago, ezin da bideoklip bat ikusi 3 minutu tardikoa. Bai, usteet... Edo, ez dakite, Instagramen Reels edo izaten dira luzeagoak edo dena da mugatua edo? Usteet, hasierantzan minutu bat, gero, 3 minuta edo luzatu zen, eta orain 10 uste dela guztira, eta inkluso aldezu giratu pantalla eta pantalla osoa jarri, YouTubeen basa bezala. Uste da 10 minutu dela gehiena. Baina hori, askok igual nahi eta TikTok beak jartzen dizkizu 8 segundukoak edo hasiera baten, zuk pasatzen joteko eta engantzatzeko. Kontua da, gainera, gauza oso bitxia gertatzen dela TikToken, dela bideo luzeenetan ez aspertzeko ikuslea pantalla erdibitu egiten dutela, eta egian goran daukazu edukia ez, bideoa sortzaileak kontatu nahi duena, pentsatu erakutsi nahi dizula alfombra bat nola garbitu. Orduan, pantailaren erdia da tutorial hori, eta pantailaren beheko zatia da futbol partida bat, edo beste zerbait, ze antza denez, TikTokek eragin duen gauzetako bat da, atentzio maila murriztu egin dela, eta orduan bideo luzegia ez duela inork ikusten, ez balin badaude bideo aldi berean pantailan. Eta hori pilloa eramaten da gaina, osea, da estimulos betetze zaituzte hor, ez dakitzema gauza jartzen igual, hori alfombra bat ikusten izan, nola garbitzen duten 3 minutu, eta zertako balio izu horrek. Zuk ez dakazu alfombra garbitzeko makina erraldoi bat, o ez dakit, bueno, hemen jartzeu dokumentoetan TikTok beak onartzeula pérdidas de habilidades analíticas, memoria ere bai galtzen gute zehala, pentsamendu kontekstuala ere galtzezula, empatia eta aumento de la ansiedad jartzeu. Hori onartzen du TikTok enpresak. Los papeles de TikTok afirman. Osea, beraiek badakite, beraien aplikazioak ze ondorio dauzkan. Hori da. Igual pixka bat, zuk onartzen dezulako hori gertatu lehikela, eta bai kulpa hori kentzeko responsabilitatea hori zuregan jarriko duela pentsatzen dut. Bueno, hemen paper hauetan beste gauza bat ikusi dut nik oso bitxi iruditzen zaidana, ez da, kezkagarria benetan, algoritmoak lehentasuna ematen diola jende ederrari. Oda, algoritmoa entrenatu dute nolabait identifikatzeko, pentsatzen dut kanon baten barruan, eta pentsatzen dut gainera kanon hori izango dela txuria, gaztea, eta bai, ez dakit. Eta kanon horretan barruan identifikatzen ditu zein diren eduki sortzaileak kanon horretan sartzen direnak, eta horiek lehen etxe egiten ditu, eta ordan zuk, TikTok balin badukazu, gehiago ikusten dituzu, pertsona lirainak, ederrak, eta horrek ere aldi berean sortzen duen presio estetikoa, lehen pelikula aipatu dugu, eta gaztetasuna, eta zartzearen kezka horiek, eta hemen ere, ez dakit, izpi txiki bat horren inguruan, TikTokek lehen esten balin baditu pertsona ederrak, zuk behin eta berriz ikusten duzuna da, estetikoki edo kanonen arabera, ederra edo liraina dena, eta horrek gerora ekartzen ditu, elikadurarekin arazoak, edo azken hilabetetan ikusi duguna, eta hainbat medikuk aipatu dutena, 11 urteko umeak joaten direla medikuarenera eskatuz dermatologoarekin egon nahi dutela, ze hasi nahi dutela errutina bat, kremakin eta errutina bat edukitzen. Skincare bat egiteko, eta zimurrik ez edukitzeko, eta dermatologoen eskolak erakunde elkargoak aipatu zuen, kezkatuta daudela, ez delako posible. 7 urteko ume batek ez duelako behar krema hidratantea, begietarako krema anti-aging, horrelakoak, eraz, dena lotuta. Horrek badakare bai, igual esplikazio bat, kontzeptu bat dago pretty privilege, dala edertasunaren privilegioa edo horrela esan da. Dala, pertsona ederrak privilegio ondioak dazkaela, eta kasu honetan TikTokek hori erakusten du privilegio totala, eta igual influencer asko bai arrakasta horregatik daka seguraski kanon horietan sartzen dialako, edo TikTokek hori leheneste bau, azkenian baiek izango dira visualizazio egin dazkaenak, eta hortik handoare bai. Got me a bag for the brick, you know that. Control on soda, pays it right though back. All this ass for real. Drama make you feel fantasy with a bill. It's all I can give you. Kiss me more, we're so young, boy. Zer gehiago juntatzen digute paperek?
gehien bat hori, baina nahiko nuke hitz egin ere bai, TikTokek dakan eragina gure kontsumizioan. Claro, guk ikusten dite trendak, ez da, igual objektu bat trend bihurtzea, edo skincare adibidez, ez dakize krema, virala bihurtu da, ez dakizer, viralizatu egiten diala, eta lehen komentatzen egon gehanak, guain dela 20 urte, sortu zian Sony Angels izeneko muñekito mueko batzukola txiki-txikia dira. Nahi sortu ziren? Guain da 20 urte. Ara, eta orain jarri dira modan. Toru Soeia izeneko japones batek sortuak, eta oain azken urte hontan jarri dira kriston modan daude, etengabe leku danetan azaltzen dira, kriston viralak dira, oza, nik esatzen dut jendia bere ordenagailu gainean da eskala jarrita, ez dakit nola esplikatu da, ume txiki bat bezala, eta gero buruan... Panpin moduko bat, hori da. Dala ume jaio berri bat izango balitz bezala, biluzik daude, baino txanoak edo gorroak edo txapelak dauzkate, koloretakoak, animalienak... Hori da, kolekzio desberdina daude, ulertzen dut, no? Bai. Eta batzu dira, fruta, bestia dira, eske, irudia ikusten ez dakite esplikatzen animaliak, baina modu oso rarotan. Eta fenomeno bat da hau TikToken, eta ikusteko ere bai zer egindakan. Osa, igual ikusiet 33 eta 50 euro balio dituela muñeko hauek, eta txoakei bat diala bere sola txiki-txikia dira. Eta bueno, ez dakit, kuriosoa da. Ba, Sony Angelsak aipatu ditu, esan dugu duela 20 urte edo sortu zirela, baina orain jarri direla modan, eta horrelakoak ere gertatzen dira abestiekin, ze TikToken bideoak egiteko, jendeak abestiak erabiltzen ditu, eta